Buruketa honetan, esaten digute, lauki zuzen baten neurriak kalkulatu behar ditugu jakin dadi. Diagonala dituela 10 cm eta oinarriak dituela altuerak baino 2 cm gehiago. Hor, marrakik egiten dugunean, konturatzen gara, diagonala eta alde bi altuera eta oinarriak osatzen dabela triangelu zuzen bat. Orduan Pitagorasen teorema aldugu aplikatu. Gogoratu Pitagorasen teoreman esaten dala hipotenusaren karratua dala kateto baten karratua gehi beste baten kateto karratuaren karratua. Hau da, x karratu gehi x gehi parkatu x kuadro gehi parentesias x gehi kuadro berdin 10 kuadro. Biderkaura berezi aplikatu behar, bueno, aplikatu berezi aplikatu behar dira agertzen diren guztietan. Bueno, hemen aplikatzen badu biderkaura berezia, geratzen da x kuadro gehi lau gehi lau x. Dana alde batera pasatuz, bigarren mailako ekuazioa dalako, geratzen da bi x kuadro gehi lau x gehi lau keneu. Beraz, ken laro eta mire, amasei. Hemengo ekuazioan, nahi baldin baduzue, zenbaki handiak agertzen diren ez gutxinez bata oso handia dena aldu egin zati ba, koefiziente guztiak zenbaki barriña eskazotan zati bi aldira egin danak eta simplifikatzen da pizkateko azioa agertzen da x kuadro gehi bi x ken berrogeta sortzi eta orain bigarren ekuazioaren formula aplikatzen dugu bigarren meako ekuazioaren formula eta da, minus b hau da, minus bi plus minus erro karratu b karratu, hau da, bi berbi ken lau bider A, bider bat, bider C, bider minus berrogeta sortzi. Minus bider minus plus geratuko da, biber bi eta lau, eta biderkak eta hau, enboten dago, egon da, larrogeta amabi. Zati bia, zati bi bider bat. Bueno, hemen erro barruan, egon da larrogeta amasei geratzen da, eta horren erroa da amalau. Beraz, daukagu. Alde batetik, minus bi gehi amalau zati bi, hau da, sei, eta bestia, minus bi ken amalau zati bi, minus sortzi. Bueno, hemen esan behar dugu, minus sortziik ez duela balio, alde baten neurria ezin dalako negatibo izan. Vale? Gutxienez, agertu beharko zen, tatxata. Vale? Ezin duzu esan, soluzioa dira, sei eta minus sortzi. Ez, horrek ez dago zentzurik. Vale? Bueno, ba, x-aren balioa zei denez, horren juten gara galdetzera ber zer galetzen digute. Eta galetzen dabez, lauki zuzenaren neurriak. Beraz, x-a altuera zei bada, oinarria zei gehi bi sortzi. Eta erantzuna, amenagatzen da.